Negozio bat daukazu eta koronavirusaren ondorioz kaltetuta ikusi da? Laguntza behar duzu? Kaixo, Eder Antoni naiz, Arrobi Ikastolako marketingeko ikaslea. Marketing solidarioko enpresan lan egiten dut, eta egoera hau gainditzen lagundu aldizugu. Osasun pandemia honen ostean, zure negozio kaltetuta ikusi baduzu, zure moduko enpresak laguntzen ditugu. Diseinu grafikoa, publizitate kanpainak eta marketing digitaleko zerbitzuak eskainiz beste batzuen artean. Honela, zure enpresa ezagutzera emateko aukera izango duzu. Bezero berriak lortuz, online salmentak eta presentzia indartuz, eta berriz ere zure negozioa bultzatuz. Gazteak gara, auzokoak gara eta solidarioak gara. Zerbitzu bakoitzak 5 euroko prezio simbolikoa dauka. Eta irabazitako diru guztia San Frantziskoko merkatarien elkarteari emango diogu. Proiektu solidarioak bultzatzen. Nola lagundu aldizugun jakin nahi baduzu, gure webgunean sartu alzara, informazio guztia jasotzeko. marketinga.arrobia.net/zerbitzuak edo bizita ezazu gure sare soziala. Instagram, Facebook, Twitter eta LinkedIn. Anima zaitez deitzera, egoera txar honetatik guztion artean aterako gara eta.